Nik uste dut memoria oso importantea dela. Hori galtzen badugu, gure iparra galtzen dugula, eta berandu gabiltza uste dut, baina nik uste dut indartu egin behar dela eta bultzatu egin behar dela memoria, zer. Ikusten dut aurtengo, oraingo gazteek eta ez dakitela, zer, ez daukatela, ez dakitela nondik jotzen dien aizeak ere, eta 40 urteko kontua dira, osea, 30 urteko kontua dira, ez dira, oin dara 2000 urteko kontuak. Eta hori da izkutatu egin dena, eta instituzio horretan, erru handi izan dute, eta PNV tartean, PNV izan duzu, horretzitan. Izugarria. Ego da, Josu azkenean, la noblea de la ciudad blanca, Gasteizko bezala, todo blanco. Eta neutro, ez, holako guzek ez, honetzaten zu bezala, guri ez, guk ere berdin, ez, horrek sartu gori, kontuz, ez da jakinian ez da. Horein daukagu boz, eta boz, horein, gazte askontzako da, gauza berri bat. Gauza berri bat da, boz, eta gaina, eta batzuk ados daude, eta esaten dizut, eta baina zertan gabetzen, ez daukatelo gira puñeterorik, zer den, eta zer dakarren horre guztiak, eta zer ondorio dagoen, eta... Baina, nik usten dut, gaztien erruak guria bat ala, guk geuk, hone bildurra zaukelako, eta guk ez deulako nahi, ez da hitza da hori. Piskat sakondu gure familiko historizietan eta herriko historizietan besti erakusteko, eta horren ondorio badia, oengo zuritzasun honek. Bizi moduen. Neri pena handiz ematen neuri ere baita, ni horretxu saiatzen naiz. Galdetzen duen einean, eta ondo etxeneten, gaizki etxeneten, ondo saiatuko naiz betzat. Eta zuk, Delia, zego zer nahi duzu esan? Durango gozea handia pasatzen dura. Gozia, dirurik ez, erropaik aldatzako, dirurik zintako ez. Eta erropak eso. Eta alari guk eskatu dira barkazio behi. Barkatu. Neri horrek ematen trebako. Barkazio ez da genio. Barkazioa guk!